Euskal Herria hemen dago txoriene eta atzo aurreatu genizuen bezala. Bueno, hasi behar gara, goxo, eta jarraian Patriren errezetara ez tatzean gelditzen, Atzaldeon, Patri. Neria, atzaldeon, zigor, neria afaiako, zuria ontxe merixendatzeko. Ero postrerako, ero bihargo saltzeko, ero... Esaten dut gaur guretzako, programia bukatu eta merixendatzeko. Basara? Salia? Torrija salia guanaz, ez netorrada baina asko gustatzen gabe bai. Bueno, bai, Patrik aurreratu duzue. Esne torradak ingo ditugu, esne torradak, torradak izango ziren ogiarenak, ero briotza, ero nahi duzuena, ero esne torradak, erdera uste, letxe fritada erdera uste. Bai, holako bat. Esne frigitua. Bai. Bueno, esne torradak ingo ditugu, zeren gainean, intxaur saltza gainean. Orduan, hemen dauzkazue, bi errezeta, euskal errezeta, banaka oso goxoa daudela, baina biak elkartuta ere ikusiko zue bikain geratzen direna. Lehenengo, esne torradak ingo ditu. Horretako, esnea irakiten jarriko dugu, ia dena kanela adar batekin, infusionatzen. Bestalde, harto almidoia, irina eta azukrea nahasi, eta gorde dugun esne apurraekin, holako krema batekin. Gero hori, esne beroari bota, eta holako bexamel lodi antzeko bat ingo dugu. Irakiten izango dugu orden bora bat, eta hori atarako dugu gero, otzitzera, holako erretilu batean, olioarekin bustita. Hotza dagoenean, moztu laukiluzetan, irinetik eta arrautzatik pasatu, eta frijitu. Azukre eta kanela hauzetik pasa, eta listo. Eta intxaur saltza egiteko, intxaur saltza azkarra egingo dugu. Irakingo ditugu esne gaina eta esnea, kanela dar batekin, eta horra botako ditugu birrinduta intxaurrak eta azukrea. 8 minutu irakiten izan, eta kanpora. Kalisto. Bueno, bai, holan esan da erresa ematen du, baina lanian hasiko gara, ze... Baduka bere lana honek, eta ondo egitea komeria. Gure badoztazu zehose bidali, esan, Ez, aurreratu aldi guzu zen berri zunzuk? Mugazti egotako? Ez, gero geratzeko eta ikusiko dabe. Baina hori nik afaltzeko zehose, eta hau postrerako. Bai, hau postrea. Egia esan, esne torradak, ero torradak ere bai, pixkate identifikatzen ditugu, aste santuarekin, eta holan izaten dira, baina urte guztian zehar egitea oso erraza da. Ez dauka inungo misterioek. Baina esne torradak badi bakarrik aste santukuak eta? Aste santuan da, normalian, bai. Alematen torrada normalako gixenak, baina esnienak pentsatzen hauen ez zaukiela holan demoradi konkretu bat. Ez, eta hor bai, eta ero jatorrian inguruan, bai batzuk esaten dute Zamorakoa direla, gero batzuk esaten dute Euskal Herrikoa direla, beste batzuk jatorri arabiar ere badaukatela esaten dute. Bueno, kontua da, zoragarria daudela, oso goxua direla, eta batez ere, egiten erreza direla. Kontu txiki bat, nik ingo dituan neurriekin, hemen daukat litro bat esne ingo dugu, eta hortarako erabiliko ditugu 50 gramo harto almidoia eta 50 gramo irina. Fina geratzen da. Zer nahi du esan, jateko garaian goxua eta erresa eta aguan desegin ingo zaigula, baina gero, behin ostu zaigunean, ez da geratzen hain kompaktua eta pixka frigitzeko eta garaian lan gehiago emango digula. Ze kontutan izan, hau gogortu ingo dela, gero irinetik eta arrautzatik pasa eta frigitu inbar dugula. Orduan, gero eta irin gutxiago bota, jateko garaian finagoa da, baina lantzeko garaian zailagoa. Kroketakin gertatzen da berdina. Hemen zer egin alda, eta seguru norbaiti otuko zitzaion egitea, kroketek ekin inzuten berdina. Gelatina xafla batzuk bota hemen, irin gutxiago erabili, gero ostu eta gogortu ingo zaigu, eta ero frigitzean gelatina hori desegin ingo da, eta izango da, bueno, lan, bum, aguan ingo dute. Zako, lehertuko jatzu, ez? Lehertu ingo dira. Orduan, bitu, oin etorri zei burura, hori kontzatu da. Txorien hau da, improbasazioan bai, hain nintzen pentsatzen kroketakin, da, ia da, etorri zeizkit, kroketakin berdina gertatzen da, ez? Iten baitugu irin gutxikin, jateko xamurra badira, baina bolak egiteko nahiko zailak izaten da. Eta hor truko bat badago, asmatu zutena, holako gelatina pixka bota hortara, eta ostutzen danean gogortu ingo da. Orduan lantzeko erresa dira, baina kroketa horiek frigitzen ditugunean, iten direna da barrukoa berotu, gelatina urtu iten da, eta orduan oso likidoa da, zoragarria. Nik ez dakit zure etxean, etxean torradak behintzat, aste santuan estie jaten die karnabal egunien. Inauteri izaten be, bai. Nik uste dut Bilbo aldian edo Bizkai aldian, askoz ez dakit, askoz be gehiago jaten diela aste santutan baino, ez? Bai. Behintzat nire etxean hori dago inauteri jakin zer ekusia deukia. Bai, karnabaletako, inauteritako tostada ditzen jake, ez? Da hori jaten dugu da. Nitaz aparte, ezagutzot pertsona bat, asko gustetan jakonak torradak.
Eta hori da, Piztu telebistako Felitxu. Bai. Mutrikuko andra bat. Zandia, zero izan zen uste dut, bai. Bai, da berak esaten zaben, bere eskontzan galdetu zotziela, jatetxien. Ze gurozu, ze tarta mota gurozu. Da berak esan zaben, ez dugura, inungo tartaik. Nik gurotena da, holan, erretilu bat, torrijas beteta, torradas beteta. Eta esan dutzen, ingotzugu. Eta heldu zanien jatetxeran zauen erretilua, torradas beteta, eta tokau jako nian, gizonakin, dantza itxia, holan, bals bat, ingo dantza? Ez nasketa oso garrantzitsua da gainean egotea. Zuk azaldu. Honek mutilak ez da, besten ez da dantza itxen. Zuk jarraitu. Hasi zinean dantza itxen, senarra bazabien, ez? Felitxui begira, da berak ezin zauen, kendu begiradia torrijei. Hombre, a ber, norbait jango zizioten eta. Jos! Eta, Julen, gurek idoria di Julen, anibili izan bai Piztu telebistan lanien. Eta historia hau entzun ostien, insotzan kamiseta bat, holan Felitxun aurpegisa, torrada batzuk, eta oparitxu insotzien redazinotik. Ara, zuri Julenek zeo oparitu datzu txorien zabideretik? Neri ez, Ni, bez. Julen, itxiten gaude. Gure aurpegisa, torrada batzuk. Berdin da, edo zein gauza, Julen, zure espezialitatea. Utzi, jan kontuak ez behintzat. Kontu bat, gordeduan esne hotza hemen bota dut, zegatik, bakizue harto almidoia, nasteko beti likidoa hotza behar duela egon. Orduan, hotzean nasten dugu, hemen gozogile krema bat izango bazan hau, honek izango luke, ontaz gain, hemen arrautza gorringo batzuk eta arrautza batzuk, eta bai indu dana da, pixkat neurrian 100 gramo azukera bota izkiot hori, litroko. Nik etxean iten ditu danean 150 botatzen diot. Baina kontutan izan da, azpian egongo da nintxaur saltza, goxua izango dala, eta gero azukretik eta pasako ditugula, nik pixkat azukre gutxiagokin iten ditut, eta holan pixkat, kontraste pixkat dit. Nintxaur saltzia da, nire etxean itzen da betik Gabonetan, berez, tradizionalki itzen da Gabonetan Gipuzkoako baserrixetan. Eta gure etxean, beti, ni gaina gogoratzen az, lehen guzua beti, lehen guk gaur egun olarrelako robot batian nintxaurrak sartu eta birrintzen ditugu eta hemen. Baina gure etxean, eta nik beti ikusi izan du gogoratzen az, buruan daukat hiltzatuta nire lehen guzua, Pablo, botila batekin, kristalesko botila batekin, arrabola izango basa moduan, zapaltzen da birrintzen da hor krema, intxaur krema hori atatzen da botila batekin. Eta nik uste nuen, gara, botilarekin inbehar zala beti. Eta gero nik bat saltzen da, baina hori botilakin itxezan, etxean arrabola ez zutelako izaten jendeak. Orduan, baina hori daukat lehen guzua eta gure etxean hori Gabonetan horrekin itxezan. Botilak hortako balixo da, unik joan nintzen Nafarrora joan nintzen kuadriakoekin, da pizzakin genitxun, da nikin nauen pizzan horia, da zin nintzen zabaltzen, eta ez zauen ez arrabolia, aurreko eguneko ardo botila batekin, da arekin, perfectamente. Bai. Bale, honek irakiten oina ziko da, orduan, oberena, zua jetxi, eta pare bat minutu, 5 minutu hemen irakiten izatea zegatik kanela zaporia hartzeko honek. Batzuk badaude limoia ere botatzen dioten hemen, limoi zaporea nahi izan ezkero, ni vainillaskoak ite ditut batzutan, eta vainillaskoak oso goxua dira, baina tipikoena ero, ze gaina gero kanela botatzen dio, kanela darrakin izango da. Orduan, hau, jetxingo dut, txik, eta bien bitartean, hemen daukan nasketa, gero izango dela hemen botatzea, eta nahi eskoa, baita erabili aldala, hemen bi aukera dauzkazue. Olioarekin, kilore olio batekin margotu, gero bertan bota eta buelta ateratzeko errestu egiten duena, sukaldeko film plastikoarekin, hau, bildu, hor bota eta moldea erresatatzen da plastikoarekin. Hor, zuen esku usten dut, Aukeran. Bai. Nik aukeran, nik itxen dut, intxaur saltza, zuk esango zein moruan igual da 2.0, ez da 2.0, zen normal, itxen dut, baina krokpotian itxen dut, olako... Bozen baden bora? 4 ordu, izate itxut. Eta itxen dut esnegaiakin, esnegakin izan biharrean, eta gero botatze hotzate bai koko azukria, koko azukria dauka regaliz puntu bat, eta jogeratzen dako... Osasuntxua da gainera, ez dakit osasuntxua da, ero ez? Baina nik horregatik ez dut itxen, zapuriagatik itxen dut, eta ataratzen da, benetan, nire mamak nahi zadu, nik itxia, berak itxia baino. Ez da, asko gustatzen. Bai, esate dute, diabetikoendako hobea dala, indize glusemikoa bajuagoa daukala, eta gomendagarria da. Prezioz, bestea baino, 2 euro garestiago ere izango da, gutxi gora bera. Baina, osasuntxua bada, beti esaten duguna, hori inbertsio bada. Hobe da dirua hortan gastatzia, gero farmazira eta juten baino,
nik aukeran nahiago dut hori. Supermerkauan gastati, ez da? Bai, nahi dut esan, jaten merkatuan. Bai. Bale, kanela atarako dut, Bai. eta oinoni egurra emango diot, irakiten hasiko da. Lehen itxen zan, intxaur saltza, bakarrik jaten zan gabonetan, ze azukria zaukan da, lehen azukria zan, produktu oso preziatua, garestixa zan, eta ezintza bienan, gaur egun postriak, ez? Postriak egunero jaten die. Bai. Jogurra espada, bestia, baina azukria isa egunero jaten da. Baina, basauen garai bat, hori luxuzko gauzia zala, orduan itxen zauen da, reserbatzen zauen bakarrik gabonetan itxeko. Gatzakin be, bai. Bai, nire amamak, kontatzen da, nire amama Juanitak, hor, beste aldien daunak, 81 urte daukonak, eta bere aitxak Donatok, gure bire aitite Donatok, horrek zaukan azukri adikzioa. Bai, Eta gabonetan edo urte betetzean da, oparitzen sotzien, holan, azukre pakete bat, berendako bakarrik. Eta itxen zauen hori gorde, da gero botatzen zen kafia, da nire amamak beti izaten dau. Kafesnia baino, hartzen zauen, azukria, gero kafeko hierakada bikin edo irukin. Da hori hartzen zauen. Nik lan egin nuen lagun batekin, kafesniari aztezan botatzen azukria eta mendia egiten zuen. Esate bada, baina bosko hierakada haundillak. Bosko hierakada dira, irurogei, 75 gramo. Gehiegi. 75 gramo azukria botatzen zizkion, holako edalontzian hartzen genduen kafesnia. Baina holako edalontzi bati, 75 gramo, astakeri bat. Joe. Bueno, hau lo ditzen doia. Bai, zeitun lo ditzen da, kontutan izan hartoa almidoia daukala, eta horrekin ja zeitun iten deula. Eta oin, pixkat hemen eragin behar da. Atzo bexamelak initen genuena baita. Irin, zapore, gordin hori kentzeko. Komeni da hemen, batzuk esan gute 10 minutu, bestatzuk 20 minutu, nik uste dut 5 minutukin horrela eragiten nahikoa. Eta ero botako dugu hemen, plastikoa jarri gero gainean beti, bestela geruzatxo bat iten da, bestela gurinarekin igurtzi, ez eiteko lako aizearekin kontaktuan iten geruzatxo gogor hori, eta ostu inberda, eta frigitu ingo ditu. Baina bai, postre hau intzazue, ez dala... Baina, ze gauza, gaur igual azukria basan garestixa, baina gaur egun gauza merkia da, ez? Dauko intxaurrak, dauko irina, arrautzak, intxaurrak ez dira merkiak, Intxaurrak... Kaliforniako igual bai, baina hemenguak bihaitxugu. Baina ez da merkia. Eta... Aipatu duzula lehen zuk egiten duzula 4 ordutan da hori. Intxaur saltza azkarra hau, Rafa Gorrotxategi Gozogiaren errezeta da. Eta, handi bat. Ondo geratzen dana da, zegatik, krematxo zegatik geratzen da, truko azkenean da, esnea erabilia beharrean bakarrik, erdia esnea eta beste erdia esne gaina erabiliko. Orduan, hor krematxo geratuko zaigu, ez? Eta ero baita birrintzean, ondo birrintzea horrelako robot batean intxaurrak. Hau zabalitz moduan, ez da? Bai, eta 8 minutu, irakiten hasten da momentutik, 8 minutu izan, eta gero, ostutzen denean geratzen da, lodia, intxaur saltza, beste lehen garai batean ordu bete izaten zan hor jendia eragiten. Politxa. Bai, eta gozoa geratzen da, haue errezetako goratzen zein niola onginen Esbaroski bitxitegia. Bai. Austrian egon ginen, eta Esbaroski bitxitegia dauka bere jatetxean, fabrikan, museoa dauka, ikusgarria, oso gomendagarria, Austria joten bazarete Innsbruck inguru horretara, oso gomendagarria. Eta han, jatetxean sukaldaria prestatu zian bertako errezeta tradizional bat, olako bola potente batzuk gurinarekin, da nik esan, hemengo neguak gogorra dira, da nik intxaur saltza, gaina aukera ematen zian askar egitekoan, ez? Eta intxaur saltza bat egin zian, eta probatu zu, nire alemana pixkatu ziatuta dago, baina uste dut esan zuela oso gozoa, baina hau jandakero mendian gora da bera ibili beharko da pixka. Hori edo siestia bota. Siestia ez dakit nik. Zabela bete daukozunean, niri mendixe baino, geixau sofak deitzen dozta, Patriz, ez da salia zara? Enaz oso salia, benetan esan zela salia, oso noixian behin, bakarrik astebururo, bakarrik astebururo, bale, ja, gaitzen ari da, noixian behin, astebururo. Broma da, Pijamako siesta? Sofan? A ber, ni etxien nagoenean beti nau pijaman. Bai. Horreitakoan, bani etxien sartzen nazenien, ja, Pijamia jartzen dut, bai, beti. Eta ni etxien egoten nazenien, pijama edo, erropa erosuolan txandala. Siesta bada pijamakoa, oean edo sofan? Ni oean. Oean ez, sofan, barkatu.
Parkatu, bai, sofan. Kolore gatzera. Ez, benetan, ez, ni sofan. Bai. Ez que oekua ja pentsetan jat, Etxan da ere zerita. gazteleraz ez den moduan, con premeditación y alevosía. Eta txapela. Ja, holan, oia zabaldu hor zapia, hori ez da ordu erdiko Urpoltza gauzia. berua sartu da, no. Ez, oso kantzautan hauen igual aurreko egunean, juergan irtena zenian edo, hor, igual domeka horretan edo botatze botolan. Ordutxo bat, baina hastian ziar inoiz sekula bez. Zu? Ni bai. Bai. Ni siesta botatzen dut. Alba da, bazkalduta gero, etxean egonean, baina siesta, ez da bizu gero almohadan hone olako... Benetan? Hola, nola pixkat bustitia egaten dana, hola, dai hola. Benetan, zer iso sabiz? Serio. 2 ordukua, 3 ordukua. Ez, ordu bete, baina ordu bete Ordu konzentrat. bete? Gutxiago siestakoa daude, ala. Bai, hombre, ni pentsatu da proposenalia 20 minutu lan. Bai, 20 minutukin siesta, hori nire lagun batek esaten zuen. Siesta omen da, zu telebistako mandoakin zaudenean, eta lurrera erortzen da momentuan, txak, esnatzen zara, Bai. eta egia da horrekin nik ini izan ditut horrelakoak, eta nahikoa da, gorputzak buelta ematen dio, nekatuta zaude, eta esnatzen bazara lurrera erortzen da momentuan, ja pila kargatuta, ze batzu esaten, bai, ordu beteekin gero gaizki jaikitzen, igual jaikitzen. Ni bixamonakin altzatzen az, siestakin. Siesta holan luziak izaten dutenean, esnatzen az, apura desorientauta bezala, ez ja gustatzen. Bueno, sukaldeko plastiko hartu, eta hemen esan dakoa. Gozogile kremarekin, ero honekin, haizearekin ez egoteko harremanetan, jartzen dugu horrela plastikoa, txak. Kusi esu nora heldudan gure platora? Bai, oparirik ez, oin esan behar dugu, ez? Bai, ontxe oparixak ez, Felitxuri zotzan kamisetia opari moruan, da guri ondiokan, ese bez. Bitu, Julen, ez da ito, esan egon, baina Patriri pijama gustatzen zaizkio pila bat, eta etxean egoteko beti pijama behar izaten du, nik olako iztu, nik, bueno... Proposatzen dutut ideia bat, Alberton aurpegia, eta nire txakurran aurpegia, eta bihotz bat, hola. Hori gustako jaten, Ni hor, eneiz hartuko, ni hau ya esaten da, ez da izu, labankorra terreno eta ni ja La Palman nahi nuen labankadakin nahikoa daukat. Errezetarekin jarraituz... Goiez intxaur saltxara. Bai, guazen intxaur saltzara. Hau iteko, berriro ere, zer imar ditugu? Lapiko handiegia jarri dut uste, nik uste dut olan txikiagoan... Intxaur saltzia, da, egisa da, daukala jatorri xumia, baina ontxe, zuk esan dozu ez, gorrotxategik enjakua da, goi mailako jatetxietan eta egoten dan postre badala. Bai. Nere txien jarten za... Aparra egin izan dugu txorienen... Aparra? Aparra. Intxaur saltxan aparra? Bai, egin beharrean... Musa morukue? Bai, sifoiakin. Sifoiakin, apar bat. Hartuta, esneare bili beharrean, hemen... 250 esnea, 250 esne gaina. Bai. 250 beharrean 500 esne gaina. Orduan ja, hor, guk txokolatearekin inalda, berdina? Osa, holako apar bat urtu eta egiten duzu berdina. Eta esnetorradak egin ditugu esnezkoak, baina kakao pixka botatzen badiozue, txokolatezko esnetorradak ere, zuen etxean aurrak, eta aurrak ez direnak eskartuko dituzte. Hori, gaur aparrak eta ini izan dira, izoskiak egiten dituzte intxaur saltzanak, eta, bueno, enteak jatetxe honetan da, gustatzen da, betiko errezetak, guk egiten duguna ostegunetan pixkat, ez, biharringo duguna. 2.0, eta hartu hemengo zerbait, eta, guk egin duen, intxaur saltza apar bat. Orduan zan, errezeta berdina, gero, bai, intxaurrak irakasien genituen, ze sifoian ezin da sartu ezer, bestela blokeatu egiten du. Puskatu itxen da. Bai, eta zoragarri geratzen zen, baina gutxi jokaten duzu, aizea da olako asko. Bau, baserrixetan nik entzun da bakaia botan sartzen sotziela. Zesan, olako etxeko sobrak eta botatzen sotzien. Bakizu txorien egin daukagula errezeta hori. Bai. Makai haukin. Nioan, printzipioz eskate lan oso erakargarrixa pentsatzen. Ja, baina esan nabaritzen egin beste. Ez. Bai, puntu bat zeukan. Gasixa igual. Ez, makai haua nabaritzen zen pixkat. Baina espadizute esaten esango zizuten. Txarra gauta. Broma da. Txorienen ez da ezer txarrik egin. Nere txian, nere amak bota izaten dau, betidanik ez dakito itxuria da, nere amamana edo nire birra amamana, botatzen dau, idiazabal gazta eta holan, sobratzen jakonian azala, inoiz ez dau botaten sakarrontzira, gorde itxe itxu, eta gero jartzen dau intxau saltzan
Daukonean, esnia, intxaurra, kanela dara, botatzotzat gaztan azala da gero bota itxen dut. Osa, bai, gero bota itxen dau. Orduan emotatza hola, sapore ketua edo sapore... Ez dakit, bai, ez dakit. Nera eman asko guztetan jat. Nik ez dutza botatzen etxien, baina beria bai, oso goxuetan. Apuntatzen dut, ez da txarra. Bai. Azkenean zaporea emango dio eta beste ikutu bat. Bai, ona dauenetan. Gure nagusi kasu indiezagun, gu baino gehiago dakitela, helduei. Eta... Ez deitu nire ama heldua, Zu baino 3 urte gehiago dauko, Ez dut zure amatazen zaitzen, orokortu dindut. Bendik, musu bat idoia. Parkatu, idoia, ez. Zure alaba honek dana toki zataratzen du, bat. Mesedez. Bueno, bai, Hau txorieneko rekorrean sartu dezakegu, gaur, 3 segundu besterik ez ditu, tardatu zigorrek tapa jartzen. Da ze nahi dozu lortu, testuria hautzana edo nahi dozu zatitxuek edo... Birrinduta, ondo birrinduta. Eta hortan lagunduko dio baina azukre pixkat botatzea hemen. Orduan, eragin eta olako gaiurik ero ez daukazuenak, betiko modua ero izan da, azkenean arrabola batekin, ero botila batekin, hori birrintzea. Bakizu, dauela, 2 urte dala edo, dauela kalte bat intxaurrena. Goierri aldian eta Tolosaldian dabizela intxaurrak ataratzen beltz-beltz. Bai. Ez dakixe hondikan zehatz-mehatz segatxik gertatzen den, batzuk esaten daue euli batzuk dabizela azte. Bai, eta porruan bai sartu omen da, eta kanpotik etorri omen dela. Bai. Porruan ere barruko zurtoian, ez beste bada, baina euli bate berdin egiten du. Barruko zurtoian hartu eta hori gero jan egiten dizute, eta bere arrautza jartzen ditu, eta... holako gauza sartzen ari dela, eta, gu izan ginenean, iaz Tenerifen izan ginen, nahi genitxun handik ekarri hango patatak, haitxeko paparrua. Zer gertatzen da, hango patatak ekarri nahi baituzu, ez dizute holako, kuarentena bat, ero pasa behar dute, 40 aldia bat pasatu behar dute, zegatik, omen dagoelako gaizetasun bat, bakarrik Kanariar uhartetan dagoena, eta zu patata horiek ekartzen baituzu Euskal Herrira, jateko asmoarekin, ez da ezer gertatzen, baina jente asko ekartzen ditu eta ero nahi ditu, nik ere horrelako patata nahi ditut nire hortuan, nire baratzean. Landatu egiten dute eta arriskua dago, somorro hori hemen zabaltzeko. Orduan, egun ematen, Kanarietara jute mazarete, ekarri aldi zuen hango patatakona, baina landatzeko asmoakin badaude, lasai, eskatu, badauzkatela, olako 40 aldia pasatako patatak, eta hoiek erabile. Eta bestea bestela jateko. Baina, kontua, aeroportuan ero harrapatzen bazaituzte patata hoiekin eta 40 aldia pasatu gabe, izuna izan dozula. Bitu. Enak izan, nik noixien behin ikusi dut igual, Kolombian egon azenean uda honetan eta jartzen dagoela manguekin ez sartzia. Manguekin eta papaiekin eta horako fruitu eksotikuekin, plagakin eta zer ikusi xe daukan. Ez azkenean jendiak ikuste ditu fruitu horrek, diela supergozuak eta da esaten da, noia abioira sartzen batean bat, igual abioien jateko edo dana dalakua, baina ez, debekatuta dau. Debekatuta dauna, zeintzan hau Tailandiako fruita oso usai txarra daukana, duriama, badago, Tailandian postre bat bertako bat, tipiko bat, duriama, usaia daukala ikusgarriz txarra. Fruta holan kristona hundixe dela. Holakoa, baina usaia dauka, Patri, baina esatuz, eulik ere estia arrimatzen, ze usai txarra. Baina ero zaporian oso goxua da, eta gaina gazta urdinan itxura bat dauka, baina oso krematxua, baina zaporian. Usaia. Usaia, parkatu. Usaia da hori, sudur zuloetatik aurrera pasatzen bada, jan alda, bestela, ez. Bueno, kanela honek irakin digu, hemen izan dugu pixkat infusionatzen, atarako dugu, kanela txorotza. Eta hemen, gure esnea eta esne gaina, prest. Hau negurako goxua, ez da? Neguan egoten da, hotza eta horrek itxen dago, ez dakit zuri afektatzen dutzu nolako hotzak? Zuk hotza maite duzu? Ni hotza maite dut. Ni desiatzen egoten dan horietakoa hotza etortzeko bengoz, eta hotzak soluzioa duka, Patri. Mantak, txaketa jantzi, erropa jantzi, eta listo, beruakin ez da, heltzen da momentu bat danak endu, ala ere berua dukazula. Abanikua, tirantiak...
Fragamotzak... Ez dakit. Fragamotzetekin, bero. Ez ni hotza gustatzen, hotzakin gainera hori, eta oian, loiteko garaian gustatzen zaidana hori, mantakin tapauta, hola, orduan zuet zauz tristi hau. Ez, tipuzina. Ose, jendiak esaten dau, hotza etorten danean, tristi hau jartzen dalako, dala, ez dago hartzen hainbeste vitamina D. Orduan, vitamina D-ak dauko zer ikusisa gogo aldaketakin. Eta, ez dakit, ni adibidez Erasmus moduan Finlandian egon nintzen, eta neguen... Zelan da Finlandia, politxa, Finlandia oso politxa, baina azkenean, neguen zier, ezkinu nisa eguzkisa ikusten da denbora oso zauen iluna, eta hotza, eta horrek itxen zaun apur bat humoria afekta. Bai, egia eguzkia laguntzen duela aldartean, ez? Jendearen aldartean da hori, eta kanpoan ibiltzea, eta hori. Azkenean, erreixau dakotzu sozializatzia, jendeakin ibiltzia, pasiatzia, eta azkenean, eguzkixan vitamina zurgatzia. Baina hori, Patri, hona izango zen, eguzkia eta 5 gradu. Bueno. Bikaina, eguzkietan zaude, aldarte honian, baina, terraza baten launekin, txaketatxo batekin da ondo eseritata, antxe. Nik nahi zadot, eguzkixa eta, ez dut eskatzen en plan, 30, baina 20 gradutxo bai. 20 gradutxo, 10 graduak. 20 graduak. Txoak dira, 10 arte, hortik aurrera ja die, graduak. 20 gradu. Betokian. Bueno, esan dizuena 8 minutukoa, bota ditut hemen, honek ja lehen irakindu, egon da infusionatzen, bota dut bertan intxaurra eta azukria, eta irakiten hasten da momentutik 8 minutu. Hor izan behar da 8 minutu eragiten, uste zuen, ja, ematen du. Eragio mutil aurreko lapiko horri. Venga, zigor! Bexa, intxaur saltza. Zigor, abesten dabil. Ez emozionatu. Bueno, esan dakoa, oina ziko da. Utziko dugu hau, 8 minutuz irakiten, badabil, zua jetxi, tak, eta hemen, 8 minutu irakiten, atarako dugu pixkate epeltzera, zepela nahi dut, hotza ez du nahi, Eta gero izango dana, gure esnetorradak hotzak egongo dira, moztuko dugu 4 kiluzetan, irinetik, arrautzetik pasatu, frijitu ekilore oliotan, azukretik eta kanelatik, eta maira. Bueno, laguno, bueltan gara, eta hemen ja dagoeneko frijitzen gure esnetorradak. Esan bezala, gogortu zaizkigu, gogortu komeria pasaditu gortik ataratzeko. Zeneiko hauek daude xamurrak. Bueno, baina naiz eta kosta gero buelta ematia horrek jateko garaian, Patri. Bai, leuna dauela, beraz, komeni. Desegin ningo direla gure ahoan. Eta ikusten duzue, hemendik atera, irinetik pasa, arrautzatik pasa, eta frejitxo. Eta arrautze estatu. Horrela. Eta hemen, nahi baduzue, izaten mozue olioz goraino beteta, ez diozu ezetan bueltarik eman behar. Ezkenean honek frijitzeko gailuak eta hori da beraien trukua, ez? Lasai ales, ez da tofua, Ematen dago, bueno, tofu leuna ematen du, honi. Bai, horregatik. Bitu, hori esan beno, bai, tofu leuna egiten ari gara, gaur hau, ikusten du beste hemen jendia sardezka eta labanak prest dauzkala, ez, trampa egin dizue, tofu leuna ekarri dugu, tofu leunakin, errezeta hau, gero, azukretik eta kanelatik pasa ezkero, barazki jalen, ez da, hola, vegano batzuen dako. Bai. Ementik abizaten, ein. Eizu egunen baten. Ez dut konbentzitzu gure ales. Bueno. Erki. Bueno, hau, hemen. Frijitzen ditugun hauen bitartean, hemen daukat intxaur saltza. Induan intxaur saltza hemen daukat. Hemen, bota dut. Azukerraren gainean, kanela hautza. Bai, hori da, maztuko dugu. Ez niko jaratxo bat probatzeko esaten dagoen, baina bueno. Txomba, neska. Orduan, oin. Zelan aurkezten dira normalean haue beti? Hemendik. Tara beste platero bat, Patri. Zapal bat. Zapal bat, olakua? Bai, hori da. Edo zein, hori bera. Hau. Eta jungo gara, horra ataratzen. Jak, horrela. Joselako onak. Naizke usai hau da. Eta lana, lan pixkat, baina lan gehien da, oin, arrautzestatzeana, ematen da. Egisa da, ematen dozula denboria, kosinatzen, ez dakiz zer, eta gero jaten dozula 30 segundutan, baina merezi dau, ez da? Hoxe merezi dauela, hone beti merezi dau. Gauza goxua egiten dienen beti merezi du. Eta hemendik, horrela, hau, azkena,
Eta gure asmoa izango zen orain, hor intxaur saltza oinarri bat jarri, plater sakon batian, eta hau koiarakin jango nuken. Patri, nik uste dut hortan asmatu duzula. Bai, za. Bai. Baitu, nik normalian intxaur saltzea jate dut aparte da gero torradak bestalde, baina holan bixak nazteko ideia eman doztazu. Ze ideia politxea da. Ba, aurkezpena zuri utziko dizut, eta esan zau, zer dan, hemen daukazue, gure intxaur salsa eta esne torradak. Hau da bai, oin, gabonetan hasten dan, denboraldirako, errezeta politxa, ez da? Eta txorrada gabeko errezeta, gure torradak. Bertzolariari, benetan, ez dakit, finalean jana izartuko, hor dago, bertso zapalketa puri-purian, finalean ez pasako, baina honein, eta gora San Fermin. Guazen probatzera hau. Dana batera, Patrizi. Lehenengo? Arteka, bale. Txomba. Spoiler resto zengo zuzeri malezun? Hau super gozua dau. Bai, nik pasta. Eta baitu zelako koiarra ekarri goten gaur, pasta pikantia. Bueno, gaur torradak eta pasta zerako menua, Hidrato pila bat esainera eta kirolarien menua. Eta beti esaten duna, danetik jan behar da, baina guri tokatuko zaigu gero arratzaldean, oin iluntzean, paseotxoa, pixkat, lusatzea gehiago. Hori da. Da ze, joango gara korrika itxera edo, bizikletan ibiltzera edo. Bueno, hemen dauko, arrabieta pasta inbidugu. Arrabieta gura dugu esan, asarre. Holan, sututa. Ze errezta hau, pikantia da, horregatik egarri ondere koiarra. Zea pasta tomatiaz, osea, ez da gauza horan berezirik, baina Italian oso famatua dan pasta arrabiata inbidugu. Orduan, hau zelan inbidugu, lehengo, gorritxu biditzugu, berakatzak eta piperminak. Gero botako tomatea eta zapalduko tomatia utziko 15-20 minutuz kosinatzen albakakin eta bitartean egosiko pasta. Gero pasta egosketaren ura eta saltxan astuko ditugu gazta apur batekin eta hori dena barrura. Zema lagunentzako inda duzu hemen, egingo duzu? Ez duzu, pipermin... Kantidadia ikusten du, zema pasta dagoen, da zema pipermin jarri dituzun, da esaten da, bai, arrabiata, amala letxe esaten dana. Zema dauzkan koiarrak? 1, 2, 3, 4. Bai, horrexek botako ezkio. Horrexek botako. Ondo, venga. Eta inobezek ez da espadagura, nik erungo eta permoruan etxera, eta hori izango da. Horregatik itxerat. Lasai, lantaldeari derrigortu diot, gure esne torrada batzuk gordetzen, segia esan, bandeja oso hain dut, baina hemen pixkanaka, eta hor batzuk hilaran daude oraindik itxoten, hau daztatzeko. Gustatu da, lantaldean, kombinazioa intxaur saltza eta esne torrada gustatu da. Ze samiotzun, zenbat torrada inditzuzu? 12 inditzuzu? 6 bakarrik edatzen dira. 12, bai. Julenek uste jan dauela. Bai, nik uste ez duena jan bakarna lierne izan dela, beste dana daztatu dute, eta Imanolek ez du jan. Baina horrek ez du esan nahi, ez dutenik jango. Horrek ez du esan nahi. Oraindik, errezeta hau bukatu behar da, eta animatzen badira pasta arrabiata hau daztatzera, nahi eta nahi ez, esne basokada bat erolako torrada bat antuarko. Bai, nik uste dut baietz. Bueno, abilena da, berakatza itxen. Aldozue fin jarri, nik xaflatan jarriko zen, eri berakatza gustatzen jarri, bai, berakatzan gustuena. Espajatzu gustatzen bai, noixian behin hemen indogu berakatza osua jarri, eta gero kendu. Da jazta. Neri gustatzen gaten ez, nahi xaflatan, ze berakatza aurkitziak ez tozta inongo arazo. Eta, bueno, hori, Patrek esan da moduan, errezeta hau Erroma, oikoa Erroman da, Italiako hiriburuan, eta bertan, hori, osagaiak ikusi duzu, baratxuria, pipermina eta tomatea. Hori oinarri hartuta, potentea izan behar da, eta normalean gomendatzen dute pekorino gazta erabiltzea, ardiana, hau da, potentea, gazta potente bat, eta errezeta hau da, bueno, goxuan, zer, Bai ez? Ni gustatzen jat. Nik probatu izan dut, eta gila da, horbe, eta jokatu alduzuela. Zuek ez duzue etxean zetan lau pipermin bota behar. Ez basarete pipermin saleak, ero umei eman behar badiezue, bat bota.
Lau birre. Umeentzako, Berzioa. bat. Helduentzako bada, Beste bat. 2. Pikantea gustatzen batzue, 3. Eta txorien entzat, eta eruak basauze, 4. Guk 4. Baina, a ber, neurrian, hau ez du erolan platerka da hundi bajango, Zaputxo bat, eta gero pastakin bebai, ez dakit bazkenean, bueno, ematotza kontrastia. Eta hau pasta nik aukeratu dutena da, pasta motza, ze bueno, azkenean saltza sartzen da pastan eta barrura da, beraz, pasta motza. Hau da garikua pasta normala, pasta arrautzakin eta garixakin eta urakin itxen dana. Baina ontsa saltza itxuste bebai, gluten bariko, gluten barik pasta pila bat. Zoritxarrez gaur egun, deno daukagu, etxean, ero inguruan, ero lagunen bat, ero glutenarekin, ero intolerantzian bat, ero glutenarekin arazoa dauzkatena, eta, bueno, gure, esan, eskura gai, gero eta produktu gehiago dauzkagu glutenik gabekoak. Berezkoak direnak glutenik gabe, eta gero, prestatzen dituztena, hori, Patrik esan duen moduan, dilista irinakin egindako pasta saltzen dute, edo olakoek, eta azkenien, merkatu badagoelako nik uste dute indute hor, ze jendeak eskaera hori badago, orduan... Lehen torradekin eta gure taldeko kide batek esaten zauen, bere amak ezin ditxula torrada normalak jarri, ze ointxe medikuak debekatuto dotza ogisa sartzea dietan. Beraz, erostau gluten barik dauen ogisa. Eta etxietan, gluten gai intolerantzia daukien etxietan, gastatzen da urtean, ikerketa bat, 800 euro keixau, familia normal baten baino. Bai. Hor, egia da, badaudela aukerak eta glutenik gabe jateko gure betiko elikadura iden. Baina, dano nahi izaten dugu pasta sartu, eta nahi ez pasta hau garestiagoa da, ero ogiekin ogiak badaude, glutenik gabeko ogiak eta, baina horrek garestiagoa dira, eta orduan, nahi ez, horre diru bat juniten da, eta hor, utxora, hor dago, 800 euro bat inguru ero, baina, gaurko torradak, erabili beharrean, nik erabili duana erdia harto almidoia eta beste erdia irina normala, inalda baita harto almidoiana. Testura pixka bat aldatzen da, baina bestela eitea badago. Aukerak gaur egun badaude. Nik ez dira ikusten zentzua gaur egun saltzen dituzten produktu pila bat dana glutenik gabe. Erosten duzu arroz pakete bat eta gluten free. Izkenik uste dut... Suposatzen du glutenik ez duela izango, ez? Badaude gauza batzuk direnak oran... Trasak eta hori. Nik uste dut fabriketan igual onduan itxaitxusten gauza diela. Eta azkenian nik bebai pentsatzen dut, ez? 800 euro gehiago gastatzen da biela. Irinak kostatzen dauelako, kiloko irinak normalak kostatzen dau 80 zentimo. Eta bestiak isa 3 euro, ez? Orduan, hor daude ezberdintasuna. Baina gero aragisa, ez dakit, arraina, dilistak eta lekaliak eta jaten baitxu barazkiak, fruta... Horrek ez dauko glutenik eta ez dau zetan bier. Beitu, honei, errezetakin goiez, eta, jarri dut, hemen, olixo apurtxo bat, pila bat pipermin eta berakatza. Eta ontxe, gehitxu dutzat tomatia, nik hau kontserbako tomatia gehitxu dutzat osua, lehen gure zuzendari Alberto, esan dut zegatxik, ez dut botatzen birrindua. Zatixak eta aukin behar. Zatixak aukitzeko. Orduan, hau, eingo... Eta sasoia danean, udan, hemengo tomateekin ere bai, bikain geratzen berrezeta hau, Orduan, aukera daukazue, konserbako tomateak erabiltzeko, ero bestela, tomate freskua, sasoia. Eta holan, joaten zara zapaltzen, eta taratzen jako, bertan daukaban, hori, mami guztixa, honei gehitu bihotzau, albaka apurtxo bat. Gure baratzeko albaka. Bai, txorieneko baratzeko albaka. Urdan ez dauko baratza zaintzeko inoz, atarako di gauzak? Bai, atetzen. Nola ez ez? Ales egoten. Bai, ales. Ales egoten da. Baratzen, gure baratze zain moduan, ez da ofiziala, baina ales ibiltzen da. Eta azkenean, alesen familian, da beti ekoizte izan dituzte barazkiak, eta aditua gomen da barazki kontuetan, da eskua polura botatzen jo. Hor da, lasai egon, Bueno, nik gaitxunaz gazta birrintzen. Pasta bebai hemen doia. Pasta eta zesan nuen pati, lehen aukeratu zunean hau astuin zaigu esatea, eumaten hitz egin genduen, pasta mota batzuk direla saltza
batzuetako, beste batzuetako, kasu honetan saltza lodi bat izango den makarroiak eta hobeto doaz. Saltza fina izango bazan espagetiekin eta hobeto egiten da. Orduan, gaur egun, italiarrek horrik asko behiratzen diote guk danai berdin egiten dugu, berdin zaigu zein erabili, baina kasu hontan, bai izango danez holan, atalak eta izango dituena, horre makarroien hauen barruan hor geratuko dien tomate satitxo horiek eta... Hori dana barrura. Eta pipermina bat emateitokako jako... Pipermina gero, ikusiko nun dauzen da kenduko. Patri, hemen... Por si acaso. Ingen duen urte batean, etorri zan arrain sopa batiken, enaiz goratzen zein zan. Da bere trukua omen zan, holako piperminak botatzen zizkion bi arrain sopari eta aritxo batekin lotuta. Bai. Eta ero aritxoakin da, ero azkenian ja zapore mantzeten, txak, atara eta listo. Nik hori itxauten txak, eta bako zer urte zan ez, aria bakarrik. Lagun, hori da sorpresa. Hor gehatu zan. Bai, uste eta Arantza Urreta Bizkaia izan zala. Bere errezeta, hor gaina, bere aikiken errezeta bat, kuaderno batean zeukatela idatzita, eta etxean kuadro batean jarrita zegoela errezeta hori. Eta, hemen gertatu zitzaigun, hemen arrantzan hasi zan da, ama, eta barruan gatu zen. Oso ondo. Guk hone imango zau denbora Nikolakotan, gizauetan eta itxeotena da, nik etxean infusioak itxe ditut, baina poltzak eta etxean itxe ditut. Gero zitut poltzak utzik, eta gero granelera... Pixura saltzen dauen teren data da joaten azta, neriak eroste ditut. Orduan, olako poltzatxotan bebai, espezia batzuk sartu, igual, piper beltzak, edo honek, edo kardamomua, zein biozun arabera, eta gero hori poltzatxo baten sartu, da horretarako ona. Baina igual olixorako lan frigitzeko ez dakit. Honei emango zau, 5 minutu ero, eta bukatuko da saltsa, bukatuko da pasta, eta dana nastuko. Ondo pentsatatzu? Ondo. Primera. Pasta xukatuta, hemen daukau botakau gure tomate saltsai, eta beti gordetzen dugu apur bat egosketan ura. Bez, hau bai, gaztan erdixa, segero guk erdixa jarriko zau gainetik, eta hau nastuko. Gogora dezagun honek lau pipermin dauzkala. Bai, eta errezeta hau, 1970 hamarkadan, bi pelikuletan, hemendik aurrera txorienen geratuko da horra egin zutelako eta horrati famatu, baina bi pelikuletan ileskortu zan, ez? Eta bada Federico Felliniren Roma. Fellini, bai. Eta bestia Marco Ferreriren La Grande Bouffe. Eta errezeta horietan, agertzen da, eta hori. Oin txorienen hemendik aurrera ere. Bai. Jausten dan makarroia? Bete janin bar da. Hori izaten da sukaldariantzako. Ze moduz dago pikante puntuan, Patricia Viteli? Ez dau bape pikante benetan, Seguro? Ja, pipermina rapau bezian, ez? Ze gogoratu hortik inguruan daude... Kendu dituzo? Kendu dut. Laura? Laura kendu ditut, zuri sorpresa esemoteko. Ja. Beraz, hau lan geratzen da, etxien, inbiarrian, pasta tomatiekin olan pototik tomatia da pasta egosixa, honek ez daukala handirik besta ikusi dozue, eta oso goxo ataratzen da. Hori bai, espajatzue pikantia gustatan, ezin da pasta arrabiata erara deitu. Izan, ez azkenen izango, ez? Arrabiatak ematen da, tomatia. Beraz, ona. Gazta, botako zatapur bat, pipar beltza gainetik, pikante gisa emateko. Botako zau olio pikantea? Ez. Bere hortan nik uste neikua daukala horrekin. Tau da, gure txorieneko arrabiata pasta. Pasta, tomatia, berakatza eta pikantearekin. Eta gogoratu bihar osteguna dugula, beraz, errezeta tradizional bat izango dugu, eta ero, 2.0 bertxiga. Biharte, agur, zera? Eta pikante. Fenomeno!